Oraingo honetan, ba, Twitter sare sozialari buruz hitz egingo dugu. Twitter oso ahaltsua da eta interesgarria eduki digitalak sartu ahal izateko eta erabiltzeko. Egia san, gero eta irakasle gehiagok erabiltzen dute munduan zehar, hortaz, ba, informazioa edukitzeko, momentuan, jakiteko zer gertatzen ari den hezkuntzaren esparruan, ezinbesteko erreminta denez, ba, azal dezagun oinarrizkoa zelan erabiltzen den eta horretarako txio bat egingo dugu. Lehenengo eta behin esan dezagun, ba, Twitter non dagoen, kendu egingo dugu YouTuberena, eta piniko dugu hemen twitter.com, twitter.com elbidean dago, erabiltzaile izen laburra aukeratu behar da, esate baterako, kasu honetan, ba, Palazio laburra da, edo Javi GNU, ez ditzagun ipin esaldi luzeak, izen abizenak, baldin badaukazue aukera abizena soilik erabiltzeko, abizena erabili, edo izena baldin badago libre izena baliatu, baina ez ba, erabiltzaile izen luzeak, segero erreferentziak ipintzeko momentuan, ba, importantea da laburrak izatea erabiltzaile izen horiek, ostantzean damutu egingo zarete. Bueno, ba, twitter.comen sartzen zaretenean, honelako web orrialde bat topatuko duzue, saioa hasi beharko duzue, horretarako erabiltzaile izena eta pasahitza besterik ez, eta sartzen zarete, honelako hauxe da nire kanala, eta hemen hizkuntzak aldatu aldituzue, euskaraz ere ipini alduzue, jakina, hemen ikusten ditugu txioak, jarraitzen, pertsonak jarraitzen, jarraitzaileak, gogokoak eta zerrendak. Eta orain esan dezagun zelan erabiltzen den. Horretarako, ba, pinterest.com web horrian sartuko gara eta nire kalarean dagoen taula baten erreferentzia egingo dugu. Horretarako, jarriko dizuet hemen non sartzen ari garen, hauxe da, pinterest.com/Palazio eta kanalo honetan behin sartuta ikusten dugu hemen badagoela, ba, infografiak hezkuntzan izeneko taula bat. 317 pin daude, beraz nahiko informazio daukazu hemen, infografia pilo bat, hain zuzen ba, hezkuntzarekin zerikusia duten gauzak azaltzeko, oso interesgarria eta erreferentzia hau jartzeko Twitterren, honako hau egin behar dugu. Sartzen gara Twitterren, eta erreferentziatzeko lehenengo eta behin txiokatu egin behar dugu, hemen goikaldean eta eskuman txiokatu, klik egiten dugu eta interfazea daukagu, dagoeneko, hor idazten dugu 300 infografia baino gehiago irakasle entzat Pinterest erabiltzaile izena badago, Twitterrek badaki Pinterest sistemak badaukala erabiltzaile izena, horregatik erreferentzia ipintzeko jartzen dugu hori, Pinterest sistema. Eta orain itxatxe egiten dugu URL-a, baina kasu honetan ez URL-a palaziorena, baizik eta ba, taulari dagokiona kopiatu egiten dugu URL-a, kopi, itzultzen gara beste betile batean daukagu Twitter, itxatxi eta oraindik 43 karaktere ditugu gauzak sartzeko, kasu honetan normalian hashtagak edo etiketak jartzen ditugu, eta etiketak jartzeko badakizue hauxe egin behar duzuela, etiketa bat izango da etek teknologiarekin zerikusia, teknologia, hezkuntzako teknologiarekin zerikusia duten gauzak erreferentziatzeko
hashtaga da. Beste bat ipin dezagun, kasu honetan EdChat eta Education ere ipin aldugu. Edo hezkuntza, kasu honetan euskeraz, hezkuntza eta inglesez ere ipin dezakezu, Education, nahi izan ezkero. Honena da hizkuntza respetatzea, baina bueno, kasu honetan ba gazteleraz edo inglesez ere ipina da, gehiago edatzearren. Hortaz, irurion infografia baino gehiago irakasleentzat, Pinterest ba sare sozialean edo sare sozialean edo sisteman, sare soziala ipiniko dugu, sozialean. Eta txokatu egingo dugu. Oain ikus dezagun, ia nola atera den, hemen txeberton dago, ia euskeraz, lehenago gaztelaniaz ipini dugu, eta orain gure kanalean, Twitterren, hain zuzen, agertzen zaigu txioa. Honen erraza da, oain ikus dezazuen zelan den etiketena, etek etxat eskuntza. Klik egiten badugu eskuntzan, agertuko dira, hain zuzen, ba, eskuntzarekin zerikusia duten txioak. Eta streaminez, beraz, azkenekoak hasieran agertzen dira, eta gero ja, ba, zarrak, ezta? Baina oso interesgarria esan bezala, ba, eskuntzarekin zerikusia duten gauza guzien berri jasotzeko. Hau da dena, eskerrik asko, zuen arretagatik.